Txiloetarak, egunon, bonjour, Quebecen naiz, nere itzulia hasiko dut Quebec herrian. Leku egokiena bertako historia ezagutzeko. Ondoren, Cartier basoan egonen naiz, natibo batekin, bareak ikusiko ditut. Eta nere itzulia amaituko dut, Ilo Bask, uarte famatuan. Listo zarete? Orduan, en avant! Quebec irira iritsi aitzin pausaldi bat eginen dut bidean. La fromagerie de Grandin gaztandegian egonen naiz. Charles Trottier laboraria da eta gazta egiten du. Ça c'est pur chèvre, c'est ça. C'est un porcelain chèvre. La chèvre à terre parce que ici dans la région c'est un petit hameau de à peu près à 3 km d'ici. Esplikatzen dit bere aitak baserria bazuela eta nahi lukela bere haurek jarraitzea jarduerarekin. Baina lantzaila da eta zalantza du, ulertzen dut. Ouais, 5700. Charles Trottier usten dut eta goazen Quebecera lagunak. Txiloetarak, nire lehen eguna da Quebecen, hemengo historioaz gozatuko dut. Eta ondoren, sorpresak. Hortarakotz bidaiatzen dugu, ez da? Quebec, Kanadako probintziarik handiena da. Hiriburua Quebec da, baina hiririk handiena Montreal. Hizkuntzagatik, frantsesez mintzo baitira, kulturagatik eta erakundeengatik, probintzia hori benetako herrialde bat da beste herrialde baten baruan. Nire bisita hasteko Saint-Anne-de-Beaupré basilika bizitatzen dut. 17. mendean eraiki zuten. 1650 urtean marinel batzuk ondarrekata batetik salbatu ziren. Eta promes egin zuten kapera bat eraikitzea Santa Anarendako, beren patroiarendako. Teilatua dorez egina da, eta Santa Anaren bizitza kontatzen digu. Basilika utzi eta nire bisita egiten jarraituko dut. Quebeceko apaizgaitegiko korua ikustera noa. Hain zuzen Elizaren ondoan. Hemen ikasten zuten apaizgaiek. Orain unibertsitate bat eta eskola bat da. 17. mendean François Laval hiriko lehen apezpikuak erabaki zuen apaizgaitegia eraikitzea. Urteekin eraikina handitu eginda. Barnean museo bat bada, baina honelako eguraldiarekin nahi dut kanpoan egon. Hemengo harresiak 6 metro gehiago egiten zituen. Ingelesak joan zirenean herritarrek erabaki zuten harresia moztea. 1524 urtean Jacques Cartier, esploratzaileak, San Lorenzo ibaia aurkitu zuen. 1608 urtean Samuel de Champlainek Frantzia berria sortu zuen, geroago Quebec hiria izango zen tokian. Quebec hitzak itsasarte esan nahi du Amerindiaren hizkuntzan, eta hemendik hasi ziren esplorazioak Ipar Amerikan. 18. mendean gera hasi zen Ingalaterraren aurka eta 7 urte iraun zuen. Bataila nagusia hemen gertatu zen eta frantsesek 20 minututan galdu zuten gera.
Qu'est-ce que vous aimez à Québec? Les femmes, monsieur. Ah oui, elles sont nombreuses, elles sont jolies, les Québécoises, n'est-ce pas? Les Québécoises sont délicieuses, monsieur. Vous voulez que moi je Ouais. vous chante une chanson? Ouais. À Québec, au clair de lune, comme il fait bon. À Québec, avec ma brune, dans les buissons. Gaur egun, Montreal hirriak du botere ekonomikoa. Baina hemen hartzen dituzte erabaki politikoak, hemengo parlamentuan. Hemen daukazue parlamentua, txiruetarak. Historioan eten bat eginen dut nire lagun berriekin. Koktel txiki bat edanen dut. Gomitatua naiz kopa bat hartzeko, ezin dut ezetz esan. Ah, va avoir un petit coup. On a fait une émission sur Montréal. Chiloé. Chiloé, ça s'appelle. Chiloé. Komitatu, anai. Komitatu. Jarraitzen dut nire itzulia egiten. Eta frontenak gaztelua ikustera noa. Pentsatzen nuen egiazko gaztelu militar bat zela. Baina ez, hotel bat izan da, betidanik. 19. mendean eraiki zuten Estatu Batuetako arkitekto batzuek. 600 logela badira eta luxuko hotel bat da. Alde zaharrean naiz. Egiazko plazer bat hartzen dut hemengo kaletatik ibiltzen. Kanada naiz eta aldi berean Europan sentitzen naiz. Hemengo kaleek 3 mende eta gehiago dituzte. Denboratxo bat hartzen dut hemengo pinturari begiratzeko. Ondo kontatzen digu nor izan diren hiriko aktoreak. Eta orain, historioan sartzen naiz. Eta beraz Luis Amalaua. Berak erabaki zuen Quebec sartzea Frantziako imperioan. Jarraitzen dut nire itzulia egiten. Badakizuen bezala, hemen tribu asko badira. Eta gaur egun posible da haien artesania erostea hemengo denda batzuetan. Ez dakit, nire zalantzak ditut. Uste dut jarraituko dudala txapelarekin. Quebec irritik irten naiz. Chute Montmorency urdiauziak ikusteko. Zentrotik 10 minutura kotxez, 7 kilometro badira. C'est gentil, merci. Au revoir, merci. Au revoir. Hemen duzue Montmorencyko urdiautzia. Quebeceko urdiautzi famatuena da, egiazko ikusgarri bat. Hainbat sistema asmatu dute urdiautzia ondo ikusteko. Teleferikoa, bideak, zubiak, denetarik.
Laster Urdiautzitik hurbil izanen naiz. 30 metro zura erortzen da sekulako indararekin. Hemen amaitzen da nire itzulia. Hirira bueltatu behar dut. Julie Saint-Augek itxaroten dit bere artea erakusteko keto dendan. Alors bonjour, je m'appelle Julie Saint-Onge-Drouin, je suis illustratrice depuis une quinzaine d'années. Puis il y a 10 ans, on a fondé Keto Design. Donc, Julik esplikatzen dit marrazkilaria dela. Liburuak marrazten ditu umeentzat. Eta aldi batez erabaki du bere artea erabiltzea produktuak saltzeko. Platerak, basoak, nikiak, denetarik. Marrazki txiki bat eginen digu. La Citadel bizitatuko dugu, modu berezi batez, erdi mozorotuak eta armak eskuetan. Eta orain bertako historia zati bat ezagutuko dugu. Génial. Ça peut tirer ça. Il est pas chargé. Attends, je vais trop. Allons voir la taverne, les officiers botaniques travaillent. Allez, c'est parti. C'est parti? Une taverne, la taverne Joe Vaillancourt, en 1837. Dans l'autre tour, elle est pareille à ça, mais plus grande. On fait une dégustation de bière. On parle de crime, châtiment, hygiène et prostitution. Esplikatzen dit, hemen gertatu zela Quebeceko bataia nagusia. Ok, c'est bon, vas-y, je te cours. Vas-y, je te cours. Ok, c'est bon. Bon, mon nom, moi, c'est Joe. Joe Vaillancourt. Joe Vaillancourt, je suis un milicien canadien. Puis là, on se bat avec mon ami Salaberry contre les Américains qui veulent prendre la ville de Québec. Quelques dizaines d'années après la fameuse conquête où les Anglais ont pris Québec, les Britanniques avaient peur d'une possible attaque américaine des 13 colonies du Sud. Voilà. Et j'ai mon ami ici. Vous pouvez vous présenter? Oui, je suis Salaberry, officier de l'armée britannique. Charles Michel d'Irumberri de Salaberry egiazko heroi bat izan zen. Kanadar frantsesa zen eta bere sustraiak Euskal Herrian zituen. Bere familia Enrique Laugarrenaren alde borrokatu zen. Salaberryk guda garrantzitsu bat irabazi zuen 1812 urtean. Oso errespetatua izan zen. Baina ordua iritsi da Quebeceko gauaz gozatzeko. Gonbidatu naute kontzertu bat ikustera Le Cercle diskotekan. Gaur, Mr. Valer taldeak joko du.
Quebec irria uzten dut. Nahiko akitua naiz, atzoko jaiaren ondoren. Baina horrelako momentuetan oberena da aire fresko hartzea. Zonontuana gunera noa. Han, Regentek hemengo natibo batek itxaroten dit. Ehiztari bat da. Baina lehenik bere etxea aurkitu behar dut. Hemen dugu gure Regent. Janaria prestatuko dit elkarrekin jateko. Uron tribukoa da. 2000 gelditzen dira bakarik. Oui, un dîner, hein? Erakusten dit nola eretzen duten haragia ondo kontserbatzeko. On fume avec l'essence que l'animal ou le poisson va préférer. Berak eraiki ditu bere oihaletxeak. Esplikatzen dit, Europan ezagutzen ditugun barazki eta frutu asko hemendik datozela. Eta amerendiarek haien laborantza bultzatzen dutela. 70% de la diète mondiale provient de notre Geroago, itzuri bat egiten dugu oianean. Eta erakusten dit nola hemengo ura ona eta freskoa den. Faites de même. Urrunago, beste etxola batean geratzen gara. Hemen egoten da neguan animaliak harrapatzeko. Erakustaldi txiki bat egiten dit. Très fort, hein, ça. On met un appât. Dans le fond, ici, on met un appât. Les marques sont des animaux aériens. Ze aurkikuntza egiten ari naizen txiruetarak. Eta sorte haukanen dut Uron etxe tradizional honetan txartzea. Animali larruz betea da. Benetan harritua naiz. Regentek esaten dit hartz baten semea dela. Bere bizitzan 3 hil ditu, eta ez du gogorik gehiago hiltzeko. Erakusten dit nola egiten alden hartz bat hiltzeko. Bere lehen hartza ez zuen horrela hil. Eskopeta erabili zuen eta aurrean ikusi zuenean hil zuen. Bere etxola eta bere umeak defendatzeko. Topaketa izugarri hori amaitzeko bisontea janen dugu. Esplikatzen dit bere filosofia dela naturarekin horrekan bizitzea. Asko badugu guk ikasteko hortik, ezta? Regent utzi eta nire bidaia egiten jarraitzen dut.
Taduzakera noa, anere natura hurbiletik biziko dut. Haupa, txiroetarak, Taduzakera noa bida naiz, baina lehenik ferri hartu behar dut. Eta bai, hemen zubirik ez da, orduan hasteko itxaron egin behar da eta barku hartu. Taduzak herri txiki bat da. Nire hotelera noa deskantzatu behar dut, abenturak aurrera jarraitzen du. Nire azken gaua da Quebecen. Bihar, sorte pizka batekin baleak ikusiko ditut. Eta gero gure Ilo Bask uharte famatua deskubrituko dut. Eta ze abentura lagunak, barku txiki honetatik baleak ikusiko ditut. Egunon txiroetarak, abentura hasi da Saint Laurent ibaian. Zere txikiak ateratzen dira toki guztietatik. Ian ere lehen beluga ikusi dut. Benetan merezi du onat etortzea. Txikia sentitzen naiz lagunak. Agatek ikerkuntzan lan egiten du, baleak aztertzen. Esplikatzen dit zer jaten duten eta zergatik etortzen ziren onat. Janariagatik txiroetarak. Chiloé, programa internacionala. Bai, amatxi etorriko naiz helduren astean. Momentukotz Quebecen naiz. Eta Ilo Bask deskubrituko dut. Zer? Gobi basa moztuan? Ados, ondo pasa orduan. Bai, agur, bai.
Nire azken orduak dira Kanadan. Txiloeren pegatina itxasten dut bidean eta 3 pistolera noa. Ez naiz Euskal Herrian, Quebecen naiz denbora guztian, onat etortzen ziren gure aitonak baleak harrapatzera. Jean-Pierre Riourekin, uartearen zaindariarekin, Lilo Basque ezagutuko dut. Hemen daukagu gure Jean-Pierre Riou. Berak bakarrik dauka baimena uartera joateko barkuz. 3 pistolen alkatea ere bada, egiazko pertsonalitate bat. Iritsi gara. Lehenengo denboretan aurrideak oro Aitamek ilan ginen aterbe bereko Mainan batasun hori etzen luzarako Arrotzak baitirare gutan Labe hori erabiltzen zuten bale oiloa egiteko. Euskaldunak etortzen ziren 3 hilabeterako. 3 hilabetez Atlantikoa zeharkatzen zuten onat etortzeko. Hemen, Inu tribuarekin bizi ziren. Trukeak egiten zituzten natiboek janaria prestatzen zuten Euskaldunentzat eta Euskaldunek opariak ekartzen zizkieten. Esplikatzen dit Euskaldunek natiboen hizkuntza ikasi zutela eta alderantziz. Horrekan bizi izan ziren elkarrekin, konkista asmorik gabe. 6 bale hiltzen zituzten, haien traineruak erabiliz. Nahiko arriskutsua zen, hemengo urak 5 gradu egiten duela kontuan hartu ezkero, urera erortzea lehen urratsa zen herriotzera. Anaiak bizigira etxe zatitzuan Aspaldiko arabai gure bairamena Barkuak etortzen ziren Donibane loizunetik eta Ziburutik. Behar badan nire aitonak onat etorri ziren, zer gaitik ez. Aita batukanen dugunean Aita batukanen dugunean Hemen amaitzen da nire bidaia Quebecen Jean-Pierre Riourekin, Lilo Basque uartean, nire sustraiak deskubritzen. Quebeketik, agur. Gizartea